Osasun publikoaren defentsan manifestazio egin dute larunbat honetan Iruñan. Osasunbideko intersindikala osatzen duten LAB, SAE, UGTL eta Komisiones Obrera Sindikatuak eta Nafarroko Osasun Plataformak deitua. Iruztungo eta Arakilaraneko biztanlek AP15 errepidera irteteko zuzeneko irtera izango dute Iruñako noranzkoan 800 metrotik gorako adar berri baten bidez. Nafarroak NES funtsetatik jasotako 57,3 milioi mugiarazi ditu 5.600 etxe bizitzen birgaitze energetikoa sustatzeko. Basque Culinary Centerreko 120 ikaslek Nafarroa bisitatuko dute apirilean, landa garapenaren eskutik kalitatezko tokiko produktuak ezagutzeko. Ollo Kontseilariak Urizpi aizpen gizarte konpromiso eta balioa demokratiko unibertsalen aldeko borrokan nabarmendu ditu. Pantaiak euskaraz ekimenak abestia eta bideoklipa aurkeztu ditu. Asteartean irekiko da Coworkiz udal programaren barruko jolasian ulertzen dugu elkar aste zainduko kanpamentutan izen emateko epea. Maiatzaren 5 amaituko da zirkulazio zerga borondatez ordaintzeko aurtengo epea eta 10,7 milioi euro emango dizkio Iruñeko udalari. Martxoaren 27 bitartean Zibibox sarean poesiaren eta antzerkiaren munduko egunetako efemerideak ospatuko dira. Urte asmentan Baztandarren Biltzar elkarteak antolakuntzaren ardura utziko zuela iragarri ondotik 26 laguneko taldea bildu da. Ilusio eta gogoa ardatz uztailaren 16an bestaren 60. edizioa ospatzeko. Ehunka personak parte hartu dute larunbatean Iruñan LABek, SAEK, UGTek, ELAK eta Komisiones Obrerasek deituta Nafarroko Osasun Plataformarekin batera. Bertan osasun sistema publiko indartsoa, kohesionatua eta profesional egonkorrekin eta motivazioarekin egitea eskatu dute. Nafarroko Osasun Plataformaz gain, osasun saileko sindikatuak hiriburuko kaletan ibili dira gobernuak euren eskaerak aintzat harditzan eskatzeko. Eta salatu dute tratu ezberdina dagoela medikuak eta foruzainkoa bezalako kolektiboekin. Mobilizazioa osasun publikoaren defentsan lelopean, 6 laurden gutxiak aldera abiatu da Europa plazatik. Baiona etorbidea, Armada etorbidea, Olibeto kondia, Bianako printzia zeharkatu ditu, Merindadetaraino, Carlos Hiruarenarekin Gazteluko plazara joateko. Ibilbidean zehar hainbat oihu egin dira. Publikoa ez da saltzen, publikoa defendatu egiten da. Osasungarriagoak dira aurrez aurreko konsultak edo kontratazio gehiago arreta hobeak. Gaztelu plazan manifestu bat irakurri dute eta bertan kritikatu dute talde politikoen artean lortutako azken akordio politikoetan ez zaiola aurre egiten osasun sistema publikoa blindatzeari, estrategia privatizatzailearen aintzinean. Eta zenbait kolektiboarentzat lan eta ordainsari hobekuntzat gertatzea deitoratu dute. Langileen arteko desberdintasuna areagotuz. Deitzailek ohartarazi dutenez, neurriak hartzen ez badituzte, aurrean izango gatuzte, arrazoia gure alde dago eta ezin dugu onartu gutxiengo batzuk aberasteko gehiagoren eskubideak murriztea. Mobilizazioekin jarraituko dutela nabarmendu dute. Osasun sistema publiko sendoa, kohesionatua eta profesional egonkorrekin eta motivazio duna bermatu arte eta hilaren 23ko osasun greban parte hartzeko deia zabaldu dute. Osasun sistema publikoa indartu behar dugu, hori delako gehiengoaren eskubidea. Eta horretarako aldarrikapen hauek ditugu. Oinarrizko osasun arreta indartu, profesionalen egonkortasuna eta lan baldintza duinak bermatu, osasun mentaleko zerbitzua hobetu, osasun etxeak jendearengan hurbilago eduki eta nola ez privatizazioak murriztu. Horretarako osasun lege berria behar dugu, aldarrikapen guzti hauek bilduko dituena. Iruztungo eta Arakilaraneko biztanlek AP15 errepidera irteteko zuzeneko irtera izango dute. Iruñako noranzkoan, 800 metro baino gehiagoko adar berri baten bidez. Nafarroko gobernuko lehendakariak ezagutu ditu lotura berri horren inguruko xehetasunak. Lanak udaberri hontan lizitatuko dira 1,1 milioi euro baino gehiagoren truke.
Izurriagako proiektuan 7.010 errepide nazionalatik autobiderako sarbide bat prestatuko da Iruñako noranzkoan, Irurzun udalerrirako eta Arakilibarreko herrietarako. Izan ere gaur egun ez dute autobidetik gertu dagoen sarbiderik eta 240 errepide nazionala hartu behar dute Iruñara joateko. Aurreikuspenen arabera lanek 4 hilabete iraungo dute gutxi gora bera. 15 autobidera sartzeko adar berriak 815 metroko luzera izango du guztira. Hoietatik hasierako 371 metroak galtzada bakarrekoak izango dira eta gainerakoak autobide azeleratzeko erreia dagozkio, azken ziria barne. Adarrak zabalera aldakorreko errei bakarra izango du hasieran eta 3 metro terdiko zabalera uniformea gainerakoetan. Biribilgune itxieran tipologia duen elkargune bat egingo da, beste konponbide batzuek baino bide segurtasuneko berme handiagoak eskaintzen dituena. 8 metroko galtzada deuseztatu batekin eta 20 metroko diametroko erdiko irlatxo batekin. Kanpoko banda zuriaren erradioa 18 metro terdiko izango da, barruko bazterbideak metro terdiko izango ditu eta konpokoak metro bat. Aukeratutako zabalerak biribilgunetik zirkulatzeko edukiera nahiko ematen du eta gainera, luzera handiko kamioi artikulatuek biraketak behar bezala egiteko aukera ematen du. Nafarroko gobernuko lehendakariorde eta lurralde antolamenduko kontseilaria Next Generation Europako berreskuratze funtsen etorrerarekin eta erantzunarekin lotu du urteko lehen hiruhilekoan bizitegi eraikinen birgaitze energetikoa erregistratzen ari den bultzada handia. Hala eman du jakitera lehendakariordeak birgaitu kontzientziaz lehen eratu zure auzoa Lelopean, Baluarte Jauregian Next Generation berreskuratze programa Europarraren finantzaketarekin birgaitze politika publikoen eta programa ezberdinen kudeaketaren gainean eztabaidatzeko ospatzen den lehen biziberri foroa irekitzerekoan. Nafarroa jadanik oraindaino erkidego mugakide eta partikularrek aurkeztu dituzten proiektu zehatzekin konprometitutako 57,3 milioi euroko kopuru totala konprometitu izan du eta horrela foru erkidego osoan 337 eraikinen naiz 5.648 etxe bizitzen birgaikuntza energetikoa bideratzea ahalbidetuko da. Basque Culinary Centerreko 120 ikasle Nafarroan izango dira apirila hilabetean, Reino Gourmeten eskutik foru komunitateko nekazaritzako elikagaiak ezagutzeko. Nafarroko kalitatezko produktua sustatzeko ekintza hau, Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak eta Jose Maria Aiziaga Basque Culinary Centerreko zuzendari nagusiak sinatutako lankidetza hitzarmenaren emaitza da. Hitzarmenak Intia sozietate publikoa konprometitzen du lehen mailako ikaslentzat eta irakaslentzat urtero ikaskuntza bidai bat finantzatzera eta antolatzera. Nafarroko produkturik onenak ezagutzeko eta dastatzeko, ekoizpen primariotik eraldaketaraino. Herritarrekiko harremanetarako kontseilaria Naollok agerian utzi du Urizpi aizpen gizarte konpromiso eta balio demokratiko unibertsalen aldeko borroka. Parisko Cervantes Institutuan 2 emakume nafarrei buruz egin den erakusketaren inaugurazioan. Ekitaldian parte hartu dute Alaber Domingo Gartia, zuzendariak eta Alfonso Etxeberria, Hermanas Urizpi elkarteko presidenteak, eta bertan izan dira Alaber, Manuel Martorell historialari eta komisarioa, Josemi Gaston, Nafarroko Memoriaren Institutuko zuzendaria eta Cesar Laiana eta Manolo Ibáñez Institutuko kideak. Oilo kontseilariak azpimarratu duenez, Josefa eta Elisa Urizpi aizpak bata Badostainen eta Bertzea Tafallan jaiotakoak bizitza osoa emakumen eta aurren eskubideen defentsan eman zutenak, ziur asko 20. mendeko nazioarteko proiekzio handiena duten emakumen nafarrak dira. Aurren nazioarteko eguna Elisaren ekimena izan zen. Josefak bere aldetik apustu irmoa egin zuen duela 100 urte garaia hartako hezkuntza sistema korapilatsuan nolabaiteko berrikuntza pedagogikoa sartzearen alde. Urizpi aizpek militantzia eta aktivismo politikoaren ondorioa jasan zituzten. 1951an Frantziatik kanporatu zituzten hasiera batean herrialde horrek hartu baitzituen erbestealdi politiko deseroso bateko kide izateagatik. Bigarren erbestealdi luze bat hasi zen,
Kasu hontan Alemaniako Errepublika Demokratikoan, non 1958an eta 1969an hilko ziren, jaioterrira itzuli ezinik. Erakusketa irisgarritasun unibertsalaren irizpidekin ikerlarien, unibertsitateen toki entitateen eta memoriaren Nafarroko institutuak koordinatutako hainbat elkarte eta entitateren talde lanaren emaitza da. Manuel Martorellek 2013an Badostaingo kontzejuak bultzatukoan du jatorria. Manuel Martorellek Salomo, Marquez eta Carmen Agullo izan zituen laguntzaile Katalunian eta Margarita Bank eta Manfred Bremer Alemanian. Lehen erakusketa hori institutuetan eta kulturetxetan egin zen eta Nafarroko Parlamentuan, Katalunia, Madrilen eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere programatu zen. Nafarroko Memoriaren Institutuak azalpen proposamena jaso eta eguneratu du, eta Nafarroko erbesteari buruzko programan txertatu du. Bolero Paprika operazioaren 70. urteurrena aprobetxatuz, militante komunista Espainiarren aurka, Urizpi aizpen bizi esperientzia zabaltzen jarraitzeko asmoz. Asteartean irekiko da Coworkiz udal programak aste zainturako antolatu duen kanpamentuan izen emateko epea. Jolasian ulertzen dugu elkar lelopean. Kanpaldia Arantzadiko kirolgunean eginen da. Apirilaren 11tik 14, goizeko 9tik arratsaldeko 3 bitarte. Lekuak 010 edo 98420 telefonora egindako deien urrenkeraren arabera beteko dira. Informazio guztiak Coworkizen webgune ofizialean konsulta daiteke dagokion atalean. Udal jarduera horrek 130 leku eskaintzen ditu 6 eta 17 urte bitarteko haurretan nerabendako. 9 talde eratuko dira adinen eta hizkuntzaren, hau da gaztelania eta euskeraren arabera. Programaren prezio 10 eurokoa da parte hartzaile bakoitzeko eta kanpamentu guztirako, 11etakoa barne. 120ko deskontu egiten da 2 seme-alaben izena emanez gero, eta 3 seme-alaba edo gehiagoak izena emanez gero 130ko deskontua. Hiri kanpamentuetarako jarduerak diseinatzeko orduan Arantzadiko kirolguneko udal instalazioen eskaintzak dituzten askotariko aukerak kontuan hartu dira, pilotalekua, padeleko pistak, igerileku estalia, lorategi zabalak eta erabilera anitzeko espazioak. Jarduerak Iruñako udaleko teknikariak gidatuko dituzte Coworkizen lankidetzan aritu ohi diren kirol federazioekin elkarlanean. Aste santuko kanpamentuaren aurtengo edizio 2. urtez jarraian Iruñeko haurren eta neraben jolaserako eskubidea du ardatz, haurren eskubideen konbentzioaren 31. artikuluarekin bat eginez. Hori horrela, jolasak, eskulana, puzgarria, magia, musika, igeriketa, xakea, pilota, padela, saskibaloi eta mozorro festak izanen ditu. 2023ko trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga kobratzeak zirkulazio zerga deritzonak 10.704.080 euroko diru sarrerak ekarriko dizkio Iruñako udalari. Maiatzaren 5 bukatuko da zerga hori borondatez ordaintzeko epea eta Iruñako udala datorren astean hasiko dira hirian erroldatutako 120.996 ibilgailuei dagozkien ordainagiriak igortzen. Trafikoko zuzendaritza nagusiaren erregistroan 2023ko urtarrilaren batean. 94.569 ordainagiri bidaliko dira, eta horietatik 178 hau da 73.869 banku helbideratze bidez kobratzen dira. Maiatzaren 5 zordunduko dira zenbatekoak zergadunen kontutan. Elbideratutako ordainagiriek 8.401.500 euro ematen dituzte guztira, hau da biltzea aurreikusten den 10,7 milioien 178. Zirkulazioaren gaineko zerga urtarrilaren batan ibilgailuen titular gisa agertzen diren personei aplikatuko zaie. Urtean zehar egiten diren helbide aldaketak edo ibilgailuaren titular aldaketak hurrengo urteko zergan aplikatzen dira. Elbideratuta ez dauden ordainagiriak udal diru zaintzan, hau da merkatu karrika, 7/9 solairuan ordaindu daitezke astelenetik ostiralera 8:30 ordu biterditara, eta udalaren egoitza elektronikoaren bidez.
Datorren martxoaren 21 olerkiaren munduko eguna ospatuko da eta martxoaren 27 antzerkiaren munduko eguna. Zibibox sareak bat egin nahi du efemeride hauekin 5 ikuskizunez osatutako programa berezi batekin, hainbat formatutan. Martxoaren 19-27 bitartean kontzertu akustiko, errezitaldi, irakurketa dramatizatu eta antzerki ikuskizunekin. Ikuskizunetako 2 debaldezkoak dira lekua bete arte eta 3 sarrerak erosi behar dira 3 eurotan. 010 edo 948-420 telefono bidez hartuz Zibiboxen edo webikoitza pamplona-eskultura.es zentroetan. Urte hasieran, Baztandarren Biltzarra elkarteak antolakuntzaren ardura utziko zuela iragarri ondotik, 26 laguneko talde bat elkartu da, ilusio eta gogo ardatz. Uztailaren 16an, bestaren 60. edizioa ospatuko da. Elizondon egindako agerraldian honen berri eman zuten. Hazi hura egin zutenek argi zuten auzolanean egindako besta hura berexia izanen zela, eta Baztandarrontzat urtero errepikatu beharreko zita bilakatuko zela. Hazi hartatik landare eder bat sortu zen, landare emankorra. Edozein lurzorutan, edozein eguraldirekin ere, urtero loratuko zena. Aurtengo urtarriaren 2an, Baztandarren Biltzarra itzaltzera zijoala komunikatu zuten orai arte kide zirenek. Haientzat etzen erabaki xamurra. Aintzinetik kide izan ziren guztientzat bezala, haientzat ere Baztandarren Biltzarra besta izateaz gain sentimendu berezia baitzen. Orduan, Baztandarran hitzek gure nortasunaren zati bat galtzen genuela sentitu ginuen. Horren aintzinean, orduko zenbait kide eta ilusioz agertutako zenbait Baztandar elkartu eta elkarterekin aintzinera egitea erabaki dugu. Ilusioz hasi dugu bidea. Talde anitza osatzen dugu, eta ziur gaude aurten ere Baztandarren Biltzarra ederki loratuko dela. Aurten gainera, 60. urteurrena izanen dugu, eta berezi izatea nahi dugu. Azken hilabeteotan, Baztandarrok momentu gazia bizi izan dugu, baina orai arte kide zirenekin, eta kide berrian hitzekin, ilusia eta gogoa ardatz dituen talde polita osatu dugu. 60. urteurren hau, 2023ko Baztandarren Biltzarrean ospatzea, baino modu hobeagorik ez dagoela argi daukagu. Zuen laguntza ere beharrezkoa izanen dugu. Gu motorre izanen gara, baina Bolondresen eta Baztango Amabortzerrien laguntza ezinbertzekoa da besta hau behar bezala ospatzeko. Azkenik, Baztandarren Biltzarrako elkartetik pasatako kide zoroitu nahi dugu. Hainbertze urtez ilusioz besta honen antolakuntzan aritu zareten guztiei esker mila. Bihotzez esker mile. Zuei esker besta hau ezagutu, bizi eta gozatu dugu. Baztandarrak, hasi baserritar jantziei hautsak kentzen. Hasi zaitezte zuen orgetarako ideiak pentsatzen. Segi Baztanen euskaraz barra solastatzen. Auzolan erraldo hau ez baita itzaliko. Uztailaren 16an Elizondoko karriketan elkar ikusiko dugu. Gora Baztandarren Biltzarra, haunitz urtez Baztandarren Biltzarra. Donostiako Kendo Kulturretxean ospaturiko ekitaldian pantailak euskaraz euskal ikusentzunezkoen aldeko ekimenak azken hilabetetan landutako abestia eta bideoklipa aurkeztu ditu. Oiane Bartra bersolaria jarritako hitzentzat Josu Bergara musikariak sortutako abestia da pantailak euskaraz. Ekitaldia hasteko pantailak euskerazeko kideak oholtzara igo dira, bertaratuta hauekuei eskerrak eman ondotik ekainan ekimenak 2 urte beteko dituela gogораzi dute eta orain arteko ibilbidearen balorazioa egin dute prensa errekorteekin osatutako bideo batez lagundurik. Aurrera begirako erronka zeintzuk diren ere azaldu dute streaming plataforma nagusietan euskeraren presentzia handitzen jarraitzea, euskarazko streaming plataforma bat sortzea, zinemetan eta zinemaldietan euskararen presentzia legez bermatzea, Espainiar Telebista Publikoan euskararen presentzia lortzea eta EITBko programazio eta aurrekontuetan euskarazko kateek lehentasuna izatea. Gure pertsonaiak sortu, asmatu
euskara. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara.